Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzuleok eta ongi etorri bigarren kafera. Ostirala iritsi da eta beraz, azken entrenamenduak egiteko ordua ere bai. Igandean ospatuko da Behobia Donostia lasterketa ospetsua. Urtero egingo da, baina urtengoak badu berezitasun bat. Behobia Donostia lasterketak emakumezkoen parte hartze markak hautsi ditu. Eta probaren historian lehen aldiz, 9.000-tik gora izango dira emakumeak. Emakumeen presentzia gero eta handiagoa izan da azken edizioetan. Eta 2025koan parte hartzaileen 130 baino gehiago izango dira lehen aldiz. Antolatzaileek duela urte batzuk ezarri zuten 150 iristeko helburua, baina oraindik urruti dago. Lasterketa motel doala esan dezakegu beraz. Euskal Herria korrika Euskal Herria korrika Arantzazu izan da gordeleku gotor Euskal Lotxeta hitzen babesleku jator Txori ezin zen eta izan ginen sator Izkutua usteko garaia badator Izkutua usteko garaia badator Izkiak izkututi. Lehenengo edizioa 1919ko martxoaren 30ean egin zuten, eta Juan Mugertza korrikalari Elgoibartar ospetsuak irabazi zuen. Ordu bete 17 minutu eta 50 segunduko denbora eginez, eta beste 20 bat korrikalariri gaienduz. 20 korrikalari zenbat aldatu diren gauzak. Lehen edizio arrakasta izan zuen eta 7 edizio egin ziren jarraian, 1926ko martxoaren 28 arte. Ordutik, ordea, gora berak izan zituen eta zenbait urtetan baino etzen ospatu. 1936ko martxoan, Behobia San Sebastian berpiztu egin zen beste modalitate batean. 4 korrikalarik osatutako taldeetan, bakoitzak 5 kilometro egin behar zituelarik. Erreleboko lehen edizio hura zarautzeko Eusko Euskadi taldeak irabazi zuen, baina gerra zibilak lasterketaren jarraipena moztu zuen. Urte gora beratxuen ondoren, 1979an jaio zen berriro guke ezagutzen dugun lasterketa. Urte hartan, Pantxo Gomez atleta veterano, bazkidea eta Fortunako zuzendaritzako kideoiak lasterketa berreskuratzea proposatu zion elkarteko zuzendaritza berriari. 1979ko lasterketak 1000 parte hartzaile eskasi izan zituen, baina momentu horretan arrakasta handi bezain ezusteko izan zen. Lasterketak helmuga Igentea kalearen ondoan izan zuen bulebarraren bukaeran udaletxatzen. Bertan ezarri zen oholtza xume bat sariak banatzeko. Kontatzen dute, epaiek lanak izan zituztela eskuz korrikalarien denbora guztiak hartu alizateko. Pentsa zenbat aldatu diren gauzak ordutik. Orain, zapatilla supersonikoak, smartwatchak, bihotzaren potentzia neurtzen duten gerrikoak, GPS-ak, denetarik erabiltzen dute korrikalariak. Gustura galdetuko nieke aintzinako korrikalariei zer pentsatzen duten hau ikusita. Adibidez, gaurko egunez jaiotako Diego Ordóñez Arkauzi, euskal atleta izan zen distantzia motzean aditua eta 3 hartu zuen parte Olinpiar Jokoetan, 1920, 1924 eta 1928. Banik beste korrikalari bat aipatu nahi dizuet. Lorea Ibarzabal Padorno, jatorri euskalduna duen atleta da, Kanarietakoa. Gaurko egunez jaio zen 1984an.
800 metroko lasterketan espezializatuta dago eta 2 minututik jaistea lortu duen 4. emakumezko espainiarra da. Aizu, baina korrikalde batera utzi beharko dugu, ez da bestela nekatu egingo gara. Nik nahiago dut zerbait lasaiagoa. Irakurtzea adibidez. Begira, gaurko egunez jaio zen Albert Camus 1913an. Camus idazle eta filosofo frantziarra izan zen, frantsesezko egeilerik handienetarikoa. Antzerkia, saioak, eleberriak eta ipuinak idatzi zituen, eta 57an literaturako Nobel saria jaso zuen. Camusen unibertsoa gizonaren, absurduaren eta borrokaren beharraren inguruan mugitu zen. Hasieran, gizabanakoaren konpromezuaren alde agertu bazen ere, geroko obretan gizarteak gaizkiaren aurka aritzeko behar duen morala proposatu zuen. Did you ever read Albert Camus? The bit about how you gotta turn away from the world to understand it. Did you feel this too? I was in a mindless kind of queue, and then I went and pulled myself right out. Found things just got a bit wilder. Felipe Juaristik absurdo eta suizidioa eskaratu zuen, Josu Zabaletak arrotza, Xavier Quintanak Sisiforen mitoak, Salvador Garmendiak gizon zuzenak, Camus euskaraz irakurtzeko aukera asko ditugu. Itzultzaiak aipatuta, Camusetik Sartrera joko dut eta Sartretik Juan Arkotxara. Arkotxa Kubako intelektual ospetsua izan zen, abokatua, idazlea, kazetaria, itzultzaia eta interpretea. 1960ko otsailaren 20tik martxoaren 15era, Jean-Paul Sartre eta Simone de Beauvoiren interpretea izan zen, biek Kubara egindako bisita zela eta. Ederra lotura, Arkotxa gaurko egunez jaio baitzen 1927an, eta 2010ko maiatzaren 7an hiltzen Parisen. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allá fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Allí fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Ay, mamá, ¿qué pasó? Ay, mamá, ¿qué pasó? Aizue, kubatar doinu hauekin, nik lanerako gogo gutxi, Lasai, Inigo, dauzkagun gonbidatuekin hau ez da eta lana izango. Hau, parranda izango da. Bueno. Joritz Galarraga kapdeki dantzari amasarra dator, ea dantzan jartzen gaituen. Eta nik asteburuko arte eszenikoen agenda ipatuko dizuet, igual dantzarako eta parrandarako aukera emango diguta. Aiora mugikarekin osasun mentala zarituko gara ukitu korearrarekin noski. Eta itzulpengintzaren inguruan hausnartzeko tarteari izango dugu Marga Altolagirre eta Aintzane Gamizekin. Aizue, azaroak 7 ditu, ostirala da, ostiral, makurxa marra guretzat, baina buelta emango diogu entzuleo kongitorri guztioi. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Zuekin entzuleok Oiana Maritorena genbe, egunon? Egunon! Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon? Egunon! Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1064 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu 2 segundu barru, eta 7 dira azaroak dituena, gu berriz 3 hurrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan entzuleok ongitorri, bigarren kafean zarete naiz irratian.
llego a Puerto, voy para Mayarín. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarín. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarín. Goizeko 10:19 dira entzuleok eta bagoaz zuekin txatean murgiltzera egunon diot hemendik egunon irukote. Oian, ze guapa zauden. Esan hori. Gorkak. Pena daukat gaur ezin dudala joan amak ikustera. Zumarragan izango gea. Bai, eta Gorkak ezin du hori ikusi, ezin du etorri Tolosara Isidro Larrañaga akordio orkestraren urteurrena ikustera. Zer du Gorkak gaur bere kultura itzordu komprometituenei uko egiteko? Konta diezagulan, ez. Bueno, Gorkak bai kontatu digu bere maite duta, dio nire maite duta da atzo zederra las isiltasunetik dokumentala Josu Iztueta gidari eta solasaldi ederra egin zuen Josuk, gero etorri zen nire gana, eta beti plazerra bigarren kafeko lagunak ezagutzea, Josu eta Gorka. Ez dakit lehenago egondakoak ote zineten Gorka, baina uste dut atzo behintzat bai egon zinatela lasai. Asteburua bani Bilbora aspaldiko partez, bulego ikustera, ara, hemen genuen trampa. Horrexegatik utzi gaitu. Baita, baina joan den astean ez zuen esan sarrera hori erosi zuen ez besteren bat ezintzu. Bai. Olako zerbait ez? Bai. Kontatu zuen. Bai. Zelako emozioa dio, Inigo eta Julen animo gaur, bale, eskerrik asko, Gorka, eskerrik asko. Aizialdirako oporra gartzea hori bai meritua. Ja, hola bizia batzuk. Bai. Asteburua bigarren kafeako bikide Zumarragan eta nien nao gaur Oiana eta bihar Pablo. Ara, hori esan zuen, mugaren kontzertura, hori zan, ezin zuela joan bulegoko kontzertura zijoalako. Dantza ederra. Ez dakit denona edo... Denona, noski baiet. Seguro? Jakina. Noski baiet. Ez dakit. Gure dantzari iritsi alda, epaitzeko. Bai, ez du ikusi. Ez du ikusi, ez? Piztu dantza bukatuta onduela. Eskerrak, bai. Tira, gaur Rosaliarekin az genezakeen saioa, baina Goiurik Buenavista jarri du hor sarreran, eta pixka bat olaku bat argironek ostiral makalau altxatzen lagunduko zigula iruditu zaitu, Jana. Juri, ez? Pixka tola. Ez, Goiuri? Ez dizut entzun. Ez dakit zer izan duzuen oraintxe bertan. Benetan? Benetan. Ai, ama! Hau momentua. Galdera bat bota dirazue. Bai, bueno. Munduko planeta, zen planetatan zinen? Munduko ez, unibertsoko zen planetatan zinen? Atlas kometan nago oraindik. Esan dut nik, nire nago hemen, lezioak emateko, nola biltzan. Esan dut nik, Goiuri, Rosaliarekin az genezakela gaurkoa. Baina, zuk Buenavista jarri duzula. Sarreran eta niri Buenavista gogoa piztu ditala. Pixat ostirala altxatzeko. Bai, ados jode. Ados. Orain bai ulertu diazu, nik uste dut jarraitzen duela ulertu, Ez dago galderarik. Bai, erantzun duzu, bai, esan ez. Baina... Baina pixkat garatzen ezakeen esan ez, egia esan, ze gustora, Labanako kaleen usaina dario musika honi. Bai, ez, zoragarri. Oso ondo, baina gero jarri Rosalia, En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allá fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Allí fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Maite duten tartearekin egin barko ditugu rengo minutuak, eta Oian azuri eskatuko dizut lehen maite duta. Ados, gero maite dut ez batekin entorren, eta gero maite dut bat aipatuko dut, abestiak transmititu dineri. Goiuri betxe planeta batera eraman du, baina ni Kubara eraman hau. Maite dut eza da, ez zait batero gustatzen jendeak bidaltzen dizunean bideo bat, edo argazki bat, beste ezer jarri gabe. Eta zuk, bale, eta orain ikusten dut hau, eta zer nahi zu, honekin zerbait garatzea, nire iritzia ematea. Lotxagabe izango da pertsona hau. Baina askotan, jende askok, ez? Baina nik egin dizut duela gutxi hori. Ez, baina ez da zutazari. Baina zuk ez diazu hori segula egin, bai? Nola ez, duela gutxi. Zer, gaizkiro egiten zaizu adibidez, nik... Ez, nik jarri nion bidaz topatueten, eta gostina egin zidan.
Gostina inizu, baina atzo erantzun izun. Atzo neonila. Baina nik ikusten balin badet adidez Instagramen agertzen balin bazait bideo bat emakume dantzari honek Alzheimerra dauka eta musikari esker dantzan jarri da. Eta bidaltzen dizut bideo hori eta ez dizut beste zer esaten, hori gaizki iruditzen zaizu. Bale, igual zugandi jasota ez. Bale, Orduan ez da ekintza, ez? Ez, baina ondo dago, agian azaldu egin behar dela. Batzuetan, baina hor argi dago zergati bidali didazun, ez? Badakizulako niri dantza gustatzen zaidala, politia eritu zaizu eta nirekin gogoratu zara. Baina beste batzuetan, ez dakizu zergati bidaltzen duten, zer nahi duzu, sartzea, xirikatu nahi nauzu, ez... Orduan etzai gustatzen, jarri zazu zerbait, orduan askotan gostin egiten dut, zura etzan horretik. Baina, bueno, maite duta ere aipatuko detzea, besti honek bai, ni eraman hau Kubara, eta nik Kuban udara bat duela, urte asko dira esan, pasanun, eta izugarri maite dut, gogoan dut beti esaten nuela, ona etorreko nintzateke dantzara bakarrik, ze plazerrutxa, zenik han dantzatzea bertakoekin iruditu zitzaidan izugarri polita. Bai, gainera, dantzatu nahi dute, ez? Ez dute beste zer nahi. Batzutan hemen hurbiltzen denean jendea, bueno, garai baten, igualetzen nik badadibez nire gauza mutiekin dantzatu nahi, ez nolako etzer nahi berarekin, baina han zen dantzatu plazerragatik, ez? Eta hori niretzat zen oso sentsazio politia, eta jungo nintzateke, ontxe. Hor, oiana, akaso, gero eta dantza kultura gehiago izan, baita hemen ere ez, dantza asko egiten duen jendeak, ez dakite, aiztarrazun asteburu elkartzen den jende horrek, dantzatik egiten da, eta ez hainbeste ligatzeko edo beste pertsonara hurbiltzeko gogotik. Egia da, parranda giro horretan, dantza beti izan dela pixkat. Zer? Hurbiltzeko zea, Nere gurasoak dantzaldian ezagutu zuten elkar. Bai, nik ez dut esaten ligatzen ez denik, baina lehenengo asmoa... Nik ere egia da, bai. Hain aurrean ez dagoela ligatzeko asmo hori, badaudela beste... Gauza batzuk hortan. Eta eskertzen dela, batzutan. Beste batzutan ligatzearen ere eskertzen dela. Hori da, eskertzen da. Ui, ligatzea, ze gauzak. Nere, nik maite dut baino gehiago dauzkat, baina nere gaurko maite duta hauxe aukeratu dut, oraintxe iritsi den mezu batetik. Gaur, ez dakit kontatu dut diorratian uste dut egun hauetan, oraingo jurik esango du besterik ez duzu kontatu, eta duela 27 urte, kide naizen akordio orkestrak beteko ditu 45 urte. Eta omenduko dugu orkestraren sortzaile eta guk gehienon maisu izan zen Isidro Larrañaga Beloki soinu jolea. Hortxe nire orkestakidea oraintxe kaleren bezaletik pasatzen. Nire ondoan eseritzen da. Irene, bai, hortxe. Kasualitatea. Eta orduan, edabideetan eta ematen entrevista egin ditugu, gaur zebrabidean etxe honetan, naiz irratian egongo gara Isitxo Larrañaga, orkestako zuzendaria eta biok, Malen Frantzesenarekin, eta beste emate edabietan. Eta atzo, mezutxo bat bidali genion Tolosako kronika diario baskon sinatzen duen pertsonari, eta beste emate edabidei ere bai, baina gogorazteko, gaur gogorarazpen txiki bat ateraz ezaketen kontzertua gaur zela, eta oraindik sarrera batzuk salgai badirela, Leidorrantzokian izango den, omenaldi eta kontzertu berezi horretarako. Eta publikatu du, baina jarri du bihar dela kontzertua. Eta ez gaur. Beraz, entzuleok kontzertua gaur izango da. Isidro Larrañaga akordio orkestraren omenaldia, gaur Leidorren 8etan, ez bihar. Eta orduan, nire orkestako kide batek, Mariak, antolakuntzako taldean gaudenon artean jarri du, bururatzen zait, soluzio izan daitekela ronda bat egitea Tolosako tabernetatik, eta boligrafo batekin, tatxatu eta jartzea ostiralea, gaur dela. Eta bitartean zurito bat hartu edo ez? Eta, ez dakit, baina bitartean, bidali digu bera kafe hartzen ari zela eta nola egin duen hori. Eta, zer diren gauzak, alako estresarekin gaude, taldeko beste pare batek sinistu egin diotela. Eta zi dira jalan hortan? Ai, broma da, ez da, Maria, eski kriston lana da, Eta besteak, nik nuke ingo behintzate, ez detik uste, eta bastante grazioso iruditu zaita. Horren behar jarri, broma zaun. Nik ere ez dut pentsatu broma zala. Adarra jotzen nahi nintzen, baina bai hemen taberna hontan nago, aldatu dut. Baina, nola jongo zara, zuek zumat taberna dauden Tolosan? Ja, baina ez dakit zen batetan dauden kartel horiek, eta ez dakit. Jende asko zarete, banatuta, zonaldeka, ez du pertsona bakarrak joan behar taberna guztietara. Zuk, badakizu ze gertatzen horrelakoetan, ez? Orain, botatzen duzu mezuitako bat eta jartzen duzu taldean. Hau, hemen gauden denok ibili gara, taldeetan, dantza, musika, taldea onditan, kudeatzen, pertsonak eta jartzazu daizue, gaur taberna joango gara, hau eta beste. Kilkerrak, bueltan. Ja. Kilkerrak bueltan edo taberna zuloan asko ezer gehiago ingabe. Baina hola, hola.
Erabat. Hau ordezkatu egin behar dugu. Zergatik, ni eskusa Ez dira oso kilkerrak. Nik ez diot berazteiko alaba bati esango nolakoa diren kilkerrak. Lehenengo aldiz jarri zenuenean, ez ginen konturatu kilkerrak zirela, zuk esan arte. Ui, perkatu. Benetan, Gehiago ematen du olioa falta zaion bizikleta katea. nik hau ez dut bat ere garbi ikusten. Baina tira, azken mezu bat nire taldekide diren hauei, jakingo balute gaur proiektatuko diren 4 bideoetatik 3 dagoeneko bukatuta daudela, zela 6 geratuko lirateketen. Ez gauza nola Eman diodan buelta gaiari, bakarra falta da. Baina Imanol hortxeari da lanean, eta gaur entzuleok leidorren horbiltzen denak ikusiko du Isidro Larrañagaren inguruko ikusentzunezko horietan lan asko egin dugula, naiz eta lan batzuk azken esprinan egin ditugun. Goizeko 10:29 minutu, beraz kilkerra hauek ez zaizkizu gustatzen Goiuri. Kusizu, olioa falta zaio kateari. bizikletaren. Bai, da pixka bat bada. Zuk zentzuten duzu, ibis eremita bat. Entzuten duzu hemen, ez dakit, Esan dut zentzuten dudan. benetan bizikleta kate bat. Bizikleta kate bat olioa falta zaiona. Aldizut bizikleta kendu. Utzi nizun bizikleta hori, kendu dizazuket betirako. Etzeate inoiz jun kriston soinua egiten bizikletan. Bai, Horrelako egengatik ni batean orkestra sentitu naiz. bai. Egia esaten nahi baduzue, ni ziklista Claro, izan ja, dagoa naiz, nire ametsa turra korritzea zen, nire bizikletak olioa beti zuen behartzuen tokian. Bai. Eta norbait ikusi izan badut, zarate egiten bizikletarekin, pixka bat txikila lurrera botatzen duen jendearen pare kokatu dut. Ez, Ulegarri gutxixago. iruditzen zait, Txikila lurrera botatzen duen jendea zuzenean ejekutatu egingo nuke. Bai, ejekuzioa. Bai, ulertu da. Bai, eriot zigorra. Bai, oso ondo. Bizikletarena, igual gehiago kartzela zigorra. Ups. Baina tira, gauza korrela Goiuri izin da zure maite duta. Nire maite duta da, gaur iratzargaiak joduenean esan dut. Ze gaizki ezin dut, oso nekatuta nago, ezin dut, ze aste luze eta gainera, ez da bukatzen eta gaur egunak oso luzea dirudi eta biharkoak ere bai, eta ze gaizki, eta bapatean esan dut, Rosaliak diskoa atera du. Eta hobetik jauzi egin dut, Benetan? Rosalian diskoa entzuteko, eta Rosaliak diskoa atera izan ez balu, ni oraindik ohean nengoke. Benetan. Bai. Ezin dut nire harimarekin. Beraz, Rosaliari esker, hemen nago. Alpro jalakoa. Seré un guajiro dichoso, a caballo vamos pa'l monte, a caballo vamos pa'l monte, a caballo vamos pa'l monte, a caballo vamos pa'l monte. Bueno, hemen dabil, gure kilkerrak epaitu nahian, eta uste dut Joritz Galarragari ere galdetu behar diogula, ea zein den bere maite duta, edo zer maite duen, egunon, Joritz? Egunon. Zer maite duzuzuk? Maitatu eta hemen sartzeko momentua. Egun bate hola espero. Aliatu sartu eserita ja mikro aurrian aurikularra jarrita, esan dut. Bueno, eta ez dakit nola hasikoa, noze pasakoan, baina hemen. Eta esan beharra dakat, amasako kilkerrak ez duela hola iten. Eskerrik asko. Gauzat esan beharra dukat, eta ez da kilker soinu defenditzearen. Amasan dena da berezi xamarra. Amasan dena da berezi xamarra. Bai? Bida, gaur kontatu dan anekdotan, esan duena, uste dut lan gehiagi dela tabernetara joatea hori egitea, bat amasakoa zen. Bai. Bai. Bueno. Bai. Nerea. Nire atzumeago, hoxe. Entzuleok, goizeko 10:22 minutu ditugu, uste dut, bagarela nola bait, gaurko gure gonbidatua behar bezala orkesteko moduan. Geratu hemen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1.
Urola 81.8. Goierri 102.2. Legazpi 84.6. Naiz irratia. Joritz Galarraga Kapdeki, amasa, dantzaria. Beti izan du dantza aldamenean. Aita, oinkari dantzataldeko lehen belaunaldietako kide zen. Amaren aldeko amona ere, lesakan dantzari. Eta Joritzen arrebak, dantza eskoletan ikasitakoa etxean entxeatzen aritzen ziren, anaia arrebak elkarrekin. Beraz ez da harritzekoa 11 urte zituela euskal dantzan astea. Oinkari dantzataldean zehazki. Bertan zela, arrebarekin batera, Edu Muruamendiarazekin ikastaro bat egin zuen, aukeran dantzataldeko zuzendariarekin, eta arreba zuzenean sartu zen aukeran dantzataldera. Joritz oraindi txikia zen, eta etorkizunean kontuan izango zuela aipatu zion Eduk. Eta baita, baletean hasteko gomendioa luzatu ere, bertan, oinarria hartuko zuelakoan. Horrela, Donostiako Talia eskolan hasi zen, baina berehala utzi zuen, aspertu egiten baitzen. Edu alur dantza taldearekin lanean hasi zenean, hortxe ibiltzen zen Joritz, eta ondoren, oinkarin irakasle izan zuen Edu. Horrela 15 urterekin, oraindik gaztea zenean, aukeran dantza taldean sartu zen, eta ordutik konpainiaren lan askotan parte hartu du. Aukeran 10 urten, Bideak lanean, Gernikan, Burnian, Maurizian. Ingenieritza ikasketak ere burutu ditu, eta irakasle lanetan ari zela animatu zen azkenean, dantzaz konpainiako probak egitera. 25 urte zituen, eta beraz azken aukera izan zitekeen, adin muga baitu konpainiak. Probak egin, eta lehen aldiz, dantzari profesional gisa aritzeko aukera suertatu, eta irakasle lana alde batera uztea erabaki zuen. Eresoinkaren itzalak edota txoriak ikuskizunetan parte hartu du dantzaz konpainiarekin. Azken urteetan, Bilaka kolektiboko kide da, eta euren lanetan parte hartzen ari da. Bezperan lanean, Ilaunan, Gernikan, kostazaigu hori egia da itzordua jartzea, baina lortu dugu. Beraz, plazer handia izango da gaur gurean izatea. Ongi etorri, 2. kafeko kafe-utxera, Joritz Galarraga Kapdeki. Eskerrik asko. Goiuri zure txanda? Aztutan euskan bigaldera hauek. Aztutan euskan. Berriz beste... Egia da, Oianaren artisten aurkezpen hauek mantrikoak direla, murgiltzen zarela hola. Zer viajea. Mindfulness baina. Berkiz gertatu zaidan, nahi nintzela kamisetari begira oso adi, ze oso politero ditu zait gure gonbidatuaren kamiseta, eta hori gertatu da. Baina listo, egingo ditut 2 galderak. Dia, 2. kafeko galdera ofizialak, eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun behar duzu. Vale. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatuko dut soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Ze etapa aukeratuko zenuke. Hori da lehenengo galdera, eta 2. galdera da, nola gustatuko litzaizuke izatea zure funerala. 2. erantzun dut. Bai, Ara, begira. Orokorrean jendeak zinema aukeratzen du. Ja, nik nola funeralan pentsauta dakaten. Bota. Eta idatzita, liburu batean, ja. Bota. Pelikula dakatez. Beti pentsatuet, aurrena inzineratuta hoi dena bazpare, dana seguru egoteko, eta mendipuntan erromeri bat. Beti esan dilet, mesedez, ondo pasa. Neurri batean, ospatzia bizitako guztia, eta ez gertatu dana, oil eriotza hoi ez. Eta nola beti dantzan ingurun ibiligean, musikare gustatzen zait, horren beti esate, trikitixa eta panderua dudik gabe, albokare bai, txalaparta bate ondo iruditzen zait, baina belabieta gainean nola mendin, amasatik gore jota,
Bai, nola, suain, ni erdin jarrita, ni urna, dama alakoa. Eta han erromeri bat itxia, eta aiziak eman dezala geho nahi duen tokia. Beira, zer politia. Gehatzeana. Moen gozoi. Bagarbi daukago, izu. Bai. Jazta, zuzenean, ez nekin musika igotzera zindu zen edo ez? Abardun jarraituko hendik. Bueno, esan dut, txikitatik ez, dantza aldamenean izan duzu, 10-11 urterekin, hasi zinen ja Euskal Dantzako eskolak eta hartzen. Baina uste dut hor, hasieran utzi ere egin zenuela, gero berriz ere bueltatu zarela, eta badago arrazoiren bat edo, ezta? Bai, Kontu gozu pixkat. Nik uste eta 10-11 urte arte saiakerakin itxula, beti erakarri zialako, eta izan erromeritan, herrin bertan dantza itxezanean, beti neukala joera nunbait dantzatzeko. Ez, argazkin bat badaukate, gaztegotan hor ikuste zaitela saiakera nahi izela behintzat. Eta beti hasten itzan lagunen batekin, hola, laguna beti utzite zuen. Orduan nik bakarrik, bakarrik eote hortan, nik eutziten nun, inertziz. Eta orduan arreba jartzen nun lanian, esan dezun bezala. Areken saioain, da etxe aldatu bezala esaten nion, guaineak utxi. Hola ikasen nituen, sardinerak, zinta dantza, ez dakizte? Zeona, karo. Gero dantzatu ez nituen guztik. Bai, karo, nisken dantzak, bai. Hoi da, orduan behintzat bai, garai hartan. Eta gero bai hasi zinen ere euskal dantzekin, eta gero baleta ere egin duzu. Baletarekin ze harreman izan duzu edo dantza klasikoarekin? Justu hor edun gomendioz, esan dezu bezala hasi nintzen, eta hasiera noi, aspertu iten nintzen. Claro, nire notxuta fandangoaren harinak, dana oso bixi bezala, eta derrepente pianoi, orduta erdiz, gero esateziala, sartu tripa, sartu ez dakit, hankarza bat, hola, posteo ez dela, amai esaterion, ezin den mucho, ezin da, ez errin, salto itiare, baino egila da, momentu hort, geroa bai jarraitu nula, utzi hasi horrela ibili naiz, baino egila da oinarri bat emateula, edo behintza beste disiplina bada, eta beste gorpuzkera bat lantzezu, eta irikitzeula euskal dantzak ez daukan, beste ate bat, ez? Egia da, eduk esan zizula, ez? Oinarri hartuko duzu, baina egia da txikitan akaso batzutan, segunetan olakoa garen, nik ere gogoratzen dut, nire gurasoi gomendatu zietenik dantza edo egiteko, eta nik esatu, nik ez egin nahi klasikoa, Ez den nahi, ikusten nun ere, etzuk esan duzun bezala oso zurruna, ezin mugitu, eta orduan garaikidearekin hasi nintzen ni adibidez. Zu garaikidea, euskal dantza egiten nuen aurretik bai. Garaikidearekin zer harreman daukazuzuk dantza garaikidearekin? Nik garaikidea ofizialki berez dantza zen ja. Bai, hortartean igual klase batzuk, edo, baina inoizen nahi zibili, baletean ibili nahi zen bezala klasikoan, inoizen nahi zibili garaikideko dantza klasetan. Gero bai tailerren bat, solteola, edo aukeran ene bai igual tarteka ite genitun koreografia garaikideagoak bezala. Baina, azkenean dantzazen hasi nitzanean, horretun konturatu nintzen zertan garaikidea, eta horrekin un intentsibo 2 urte. Baina, burua oso irikita jo nintzen, eta zen, hemen ikastea etorrizea, eta animo, aldezu nahin. Aipatu duzu dantzaz, pixkatatzera egingo dut berriz ere aukeranena, eta gero berriz ere dantzazera bueltatuko naiz. Aukeranen urte asko eman dituzu, lan asko, lan edo proiektu askotan parte hartu duzu, zer izan da zuretzat aukeran edo zer da oraindik hor? Aukeran nik uste da, azteko salto bat estenatokita ere, eta bidaiatu indegu pila bat, ezagutu Euskal Herri mailan, gure gurasoa galdetze bai ez zure, arre bat abilok asiran nola bilo ginen, beti etortze zian. Eta hoi bai, gero estena gaineko, nik uste, ez? Lasaitasun bat, gero estena gainean ibiltzeko, asko muitze ginalako. Nik uste, aukeranen jirak, edo bai, daukan zirkuitoa ja, kasik aukeran izateagatik bakarrik ez itxita horrek eman digu aukera asko dantzatzeko, eta ez azteko estena gainean bai. Eta mutil eta dantzaren inguruko harremana nola ikusten duzu? Batez ere horrelako konpainietan, edo euskal dantzan leku batzuetan edo oso zurruna da ez, mutilen dantzak, lehen aipatu dugu, nesken dantzak. Eta nasketa gutxi egoten da batzuetan. Beste talde batzuetan berriz, pixkat hori, nahasten ari da, eta nik egin dezaket ezpata dantza bat, eta mutil batekin dezaket zinta dantza bat ez dakit, ez? Nola ikusten duzu egoera edo, nola bizi izan duzuzuk? Egia nik generoan gaia bastante presente dakatela nere bizin, eta mina hundi jaiteiatela. Holako gauza guaindik ikustia hola dela. Nik txikitan, klaro, tokatu zait oinkarin eta mutilan dantzak. Gero egia da, koreografiak sortze horrekin bai pasaginala denok denaitea. Oinkarine bai ite genitun, Gipuzkoako dago materiala, brokelak, arku dantza eta bidanak,
mistuak ite genituen askotan, baino mutil asko bali magenden alare inertzia zan mutilak itea. Sekula ez dut ulertu oso ondo, baina bueno. Gero bai, herri mailan adibidez, amasan soka dantza, naturalki eman da neskak dantzatzea. Inoiz ez da onburruka edo, gaina hasteko uste lehen aldi zintzutela soka bat neskaz osatua, bakarrik. Nik uste arrazoia zala hasiera batean etzeola mutilik dantzatzeko, aurreskulari edo atzeskulari, orduan hola atera zala, eta geroztik mistu egin da, adibidez, eta hoi ondo. Eta aukeranen bai, berez dantzak etzeukatela generoik, ez? Neurri batean hola danak koreografiak zean, baina holare beti existitu da mamu hoi horratzean esatezuena, jarri filan, mutila neska, geho broma, beti bromaetan ibiltze ginean. Ez jarri behar dugu, mutila neska, mutila, bale, ondo. Eta behatzen zigun igual, nausiak ordu. Hola, eta genuen bai, hola teako geha, taia. Kasik bat zuen esate izue, agurtzeko ere. Hori egia da. Gaina gu hain berdin ikusita gure artean ez genula, eta etzala banaketa arrazoi bat hankartean dakauna, generoa kasu hortan. Bai, begira. Eta nola bizi duzuzuk, adibidez, agur batean ikusten duzunean eskimutia, ze oraindik esango nuke, konpainia batzuetan alakoak egiten direla, ez? Eta agian dantza estiloaren arabera gehiago izan daiteke horitzakit, baina nola ikusten duzu edo nola bizi duzu? Gehiegi gertatzea guaindik, nik ustet, bizitzen aigan garaietako ja, eta minait, etzai gustatzen. Gainan ikusten nekin dantza ikuste etortzeanak eta ia badakite. Orduan, ateratzean bezala, ja behiatiteat eta bai, kontuatu naiz. Nahi gabe oso presente dakat gaioi, eta orduan, edo zineman aldi ikustetela... Ja, horrekin alerta daukazu, ez? Eta guain gertatu zaigu justu oinkarin urte hurrena da urten. Eta oaindik gertatzea. Ba, igual, generazio oso bat bildu, eta, bale, otxagiko dantzak, mutilak. Eta eltziogoko dantzak neskak, eta nik gara jan azteko ez, igual du. Otxagin behar da zenekin nahi du. Karo, eta listo ez, eta horren arabera ikasiko dugu. Ez dakit. Ja, gaina herri zerrire bai, tradizioak aldatzen nahi dira, otxagin gaur egun neskak dantzatzeko ere bai, ez dakit, bada gara ja, beste pauso bat emateko, gero emateko obsesionauta gaudela, gaioi burun dakaunak, beti berdin, aldatzeko, ez? Niko gogan daukat, nire gertatzen zitzaidan, nik mutilen dantzatu nahi nituen euskal dantzan, zen eskenak irutu zitzaizkidan, beti asko zere suabeagoa, modu suabeak, eta nik zaten, nik nahi detorran kaltxa, eta zakizer, eta nik egiten nuen lekuan, etzen, neskenak eta mutilenak. Egia da, ontan fuiste esan dutela oinkarikoa, suertia eukidet, eltzigoko dantzetan, nahi txikitatik gustatu zaizkit, ez dakiz zeba, baino dultzaina ikasi nune, bera garaianta dana, orduan nik uste dana erlazioa dut zeola, eta beti esan izan den, nire ametsa izango zen eltzigoko dantzak itia. Eta ingo ditut. Begira. Egia da, ikusi dituela bideoak eta dantza mistuak ziala, berez. Naizta gaur egun ane bai neskak itetuen, baino dantzataldetan beti neskak ikusi dira dantzatzen, katximorroz apartez, kapitainan aiteunaz aparte, beste guztik neskak. Eta, ikusi genuen, aukera suertatua, eta esan, nahi dut. Karo, ilusioa iteit. Txikitatik oi eukita hola. Karo, nahiz ospatuko duzu urte hurrena? Azaroan 21 da, ostiralez. Bi aste barru? Bai. Tita. Bai, gogoratuko gea, agendan edo aipatzeko hemen, bai. Bi aste barru, ados. Justu antolatu du 3 eguneko zea bat, ostegunez romeri bat edo da ustet, zea da Franco hiltzan urte hurrenan aria, orduan bait egun hortan sortu zan oinkari. Begira? Baterazialako dantzatzea kalea ja posible zalako edo. Ze polita hola sorrerako. Bai, urrengo egunean dakau emanaldia eta urrengoan sagarrotegia. Kompleto, Zea, ezkontza luze bezala. Bai. Holaxe. Oinkarizari garela, arrobi izan dela esan daiteke, ez? Hemengo dantza talde askotan, dagoelako bertati pasatako jendea, zuek esan duzu ez dutarrea adibidez aukeranen, besteren bat ere, badago beste norbait ere kukain, ahatiken ere, zer du oinkarik hain, Bai, nik ezakit, nik uste indarra hartzen juntzala bere garaian, eta erakarriztulare bai inguruko jendia ez zala mugatu, eta gaur egun, ustet, etortzela jendia Bizkaitik, Nafarrotik, eta alde guztietatik. Pixkat, orduan, ez dakit bihurtu da
gazteei erakargarri egite zaien dantzakera, zer dan, eta gero hortik ebai, impultso handia eukideun ikustet, eta bat baino gehiago gehala gaur egun profesional mundun gabiltzanak, oinkarin dantzatu deunak leheno. Bai. Ze polita. Bai, deixente gea. Bai. Egira, gero esan dugu dantza zera salto hori. Esan duzu horrek ez, irikizizula beste, dantza ikusteko beste modu bat ere, gorputzean ere beste mugimendu batzuk. Uste dut, lagunen bat, okerrezpanago, ari zitzaizula esaten intzeatzu proba, eta zuketzen nula oraindik egin nahi, baina azkenan egintzen dituen probak. Anekin ni bilinitzan aukeranen, eta ane bai ibilizan dantza zen, baina gero zen hasi herriri arte bilabonakoa. Nire anai txikila ni baina ondigoa da, baina txikila bezala izan zana, eta ua ibilizan, eta justu ia Italia zijoan. Eta behak santzean, jendia falta da. Sartu, eta abendun. Nahi pentsa, ni irakasle nitzala, kurtso erdi nola esan zian, hasi, guain. Guain nik kurso ez letutzi hori. Kurso erdin jornada oso nahi nitzan gaina, imposiblea zen horruztia. Eta esantia, behintzat gabonetan etorri klase batzuk, Adriana orduan zuzendari bezala zebilena, gaur egune hor da bile. Ezagutu, eta hola, junitzan abendun klase batzukitea, eta esantia, nahiko bat zenu, posible da. Guain nik ezin dut, ekainean, horrintzian pixkat saiatu zen nahi. Esantia, igual ekainean ez da egongo aukera, eta ez bada aukera, ez da. Eta ordu arte alare luzatu zian aukera ostiralero juteko behaiekin ensaiatzea. Eta horri izan zen txoriak emanaldia apirilean edo antzatze zuen. Esan zian, nahi bazu, prestatuko dugu eta proba bezala aurrena apirileko emanaldi hau. Hoi inun, eta gero ekaina iritsi zen, da esaten, bitako batek ez esate bait, hobeto. Eskolan ez nekilako segiko nun edo ez, eta azkenean biletan baiet, eta ardon ja erabaki hartu behar. Erabaki behar dut. Batzuta zerraxa den erabakiak zuzenan kanpoti datu zenean, Eta alare lananak etzian hainbeste bildurtzen, gehiozan nire independentzia, bakarri bizinitzan. Karo, eta horrein bapatean. Eldon, itxasue bida. Bai, eta horri uko inbehar izan nion, esan, amasa bueltatu nintzen. Egia da hortan, familiak lagundu itelare bai, hasierak aurreneko urteak bastante prekarioak izan zian netzako. Gaur egune orokorria ala dia, baina nik suertea dakat pixkat esan dezakegu bakatela. Eta horri izan zan ez, erabaki horren zailtasunare bai, baina gustoa, etxean bai setxun apoiatu ziaten. Eta hasiera batean urtebeteko ideiak intzan, Gero luzatu zana beste urtebete, eta hor bai bukatze zan, dantzatzen azkenean, gehienez orokorrean 2 urtez edo dantzatzea. Eta hor bukatu zen, eta alde batetik eskerrak bai. Egunero, 8 orduz gelditu gabe, eta geneukan ritmoakin, erokeri bada berez. Eta gero hor oso realistan ez dakit. Gero, derrepente, gehatzea mundu huts batian, guain nun, eta nola segikoet. Eta zuretzat erraza izan zen, dantza zamaitu eta zure bidea dantza mundura edo egitea? Justu esan nun, gauza bat ez detingo. Dantza irakasle naiz izango. Eta urrengo unean deitu ziat. Erakarritea, ez? Pentsatzezun erakarriteala. Eta ezin ez esan. Eta hasieran ez neukan nola beste proiektuik. Eta sinitzen Lasarten kukuka antzerki dantza eskolan hor. Ordu desenten euzkan, orduan soldatatxo bat iten hortik, eta pixka bat izan zen inflexio puntu bate baiez, gero zer, nola, tartean ateraz zeiten Mugmus kompainian hor atxunitzan emanaldi batzukin, eta bilak zehatzen itun hortan, bilakako aukera suertatu zen. Orduan azkenean egia da errex, ondo gertatu da. Bai, dena oso lotua, ez? Udaran jakinun urrian hasiko nitzala kukukan, eta hasi bezala urria bukaeran lehenengo ensaioa inun bilakakin. Eta bilaka, zer da bilaka? Hemen noiz baita aipatu dugu, elkarrizketaren bat egin dugu, baina zuk asko zubeto azalduko duzu. Bai, bilaka kolektibo bat, musikari eta dantzariz osatua da ona. Orduan gutxi gora bera dia 10 bat musikari edola, danea, eta dantzan egunerokotasunean 4 gaude. Gero bai, proiektuan arabera, Gernika eta Basaiden adibidez 5 dantzari geha, eta hor Aimar Odriozola Ibarrakoa etortzea gukin lanea. Gero guain bezperan indeu, eta bezperan 8 dantzari geha. Bai. Beste 3 gehitu zaizkigu, Aimar ez aparte. Eta... Xoxuarenak.
Azkenean, bilakan ite deuna da, proiektu bakoitzeko, normalian bai laudantzarik beti otegea, eta musikarik proiektuan arabera parte hartzeu emanaldi hortan edo ez. Guk azkenean esklusibitate ez, baina bueno, bai dakau beti eta egunerokotasunean ensaiatze deu, eta gu bai dakau egunerokotasun bat, musikarik igual proiektu gehiago dauzke aparte, eta gero parte hartzeu batzutan. Aha. Eta nola sortzen du, bilaka kolektiboak, nola sortzen duzue musikariekin batera izaten da, edo lehen da bizi musika dator, mugimendua, gaia, nola izaten da, agian proiektuaren arabera ezberdina izan da, Hor, desilua behintzat guria beti da elkarlanean itea. Oso zaila da. Guain, alare denboakin ikasten nahi. Elegante egin duen, baina bat sartu gabe esaldian, desio izaten da dena batera egitea. Oso zaila izaten da. Azkenean, baina arte, asko gertatu zaigu edo, nik uste oinarria dela, erritmoa oso desberdina da. Dantza garatzean erritmoa, eta musika garatzean erritmoa. Orduan, errespetatzea bilak batea, oso zaila da. Gertatu zaigu, ilaunan adibidez, bai saiatu ginen, egonalditan eta denok elkarrekin iten, baina guk ikasten da hasi behar den momentutan, edo memorizatu behar deunean, asko ze denbora gehiago behar dugu, edo forma bat eman behar deunean, beraiek nik uste improvisazio hortatik zerbait zehatza idaztea, erresago pasatzeiala, gutxi gora berako zerbait inez, gu lauok bat egin behar dugu, gutxi gora berako zerbaitek ez dugu balio. Orduan, zehatza izan behar du. Orduan bai, denborakin, esperientziakin nik uste, azkenean aigeala hartzen neurria, eta guain aigea maiatzeako beste emanaldi bat tekin hasita gaude. Epala. Bai, eta hor bai lortu nahian aigea, gu lanean aigean bitartean musikaria onduan egotea bere gauzteta, momentu atzen lotu itegea, beste atzen separatu, baina bai batea aurrea iten, ez? Gutxi gora bera, naiztare momentuk badazkaun bakoitzak bere egiteunak, baina bai, leheno azkenean gertatu izan zaigu, musika ja sortu denean guri eman eta guk horri dantza jarri, o proposamena musikarin gandik etorri bai. Behar ez, bost denborako erritmo baten dantza. Inizan dugu, dantza sortu musika entzun gabe. Begira. Gero, igual inspiratzei hola da musikariai ere. Bai, baina... Baina, eta alderantziz, guk eskature bai, musika azte nahi deun, edo gutxi gora bera nundi jutea nahi deun musika. Orduan guaingo zibiligea hor saiakeretan, nik uste guain ja, aigeala lortzen pixkanaka elkarlanoi edo batea aurreatze hori. Eta ez dago, kanpo begirada edo zuzendaritzako beti esaten den olakorik, ez dago, da gehiago dena zuen artean, eta nola joaten zarete erabakiak eta hartzen. Ez, hori ere, bueno, batzuetan izango da, noski batean igual batek esaten duna, bestean besteak, baina nola joaten zarete ez azkenean, bai, asko zarete. Bai, batzuan bastante kaotikoa da. Baina... Kaosean ere gauza ederrak atatzen dira. Bai, eta nik uste lauok oso komplementarioak gehala, orduan batek idea otatzeunean besteak, edo momentu batzutan, bazkau, batzuk baju goteiala eta besteak energia gehiokin, bai, igual momentu hortan besteak hartuko erabakia. Baina egia da, emanaldi batean gero bai igual kanpo begirada momentu batean ekartze deu, baina gehiago ja fintzeko edo ikusteko kanpotik, azkenean, kuk sortze badeu adibidez koreografia, gero dantzan denok aiga normalean. Orduan, ikusi, dantzat, tan amistazala, ateratze geha, eta ditzezu, ja, baina esken, ni faltan, ez? Karo, orduan ez da ikusten osorik, ez? Osoik ez da ikusten, bideotatik taula batzutan, baina, bueno, hor, danon artean pixkat, bilera asko ite bilkurak. Maian bueltan jarri, erabaki, bideoak ikusire bai lortze deun, espero genuna, ez, hor, baina beti... Aldan bezala. Bueno. Bai. Auzo lana. Hoi da, kolektiboak hoi dauka, ez? Bueno, polita da, bai. Eta bezperan lanari buruz zer kontatu ezakezu? Hau da azkeneko estrenatu duzuena, eta badituzu oraindik emanaldi desente, ez da? Bai, aburtarrilean estrenatu genuen, Baionan. Baionan ja azteko 5 emanaldi genitun, Baionako ikaragarria bete itea gaina, ez dakit nola eta zer, baina bai, han nahiko publiko fidela dakau, eta errex. Erantzuteue proposaben eta guain jira hasiko duen ikustet, azaroan 17, bueno, irailetik honea inditeu batzuk, azaroan 17, baina guain Frantzi mailan. Bai, ez, hori da. Bai, ze azkenean, Gernika eta bezperan bilakin diteu estena nazionalakin elkarlanean, Baionako estena nazionalakin, orduan beraien sarea Frantzi mailan da, bateze. Orduan, Frantzin dazkau pila bat, nik uste Santo Tomas inguru arte hola. Bai, eta gero hemen urtarrietik aurrera ere berriz ere hasten zarete, eta
Maiatzaren 12 arte daukazue agendan, imaginatzen dut ondoren etorriko delako estreinaldi berria. Bai, ez da neurtua hola, Baina maiatza aipatu duzu lehen, eta... Maiatza bukaerako berez. Bai. Eta zerbait esan daiteke lan horri buruz? Edo utziko dugu airean eta maiatzen guruan berriz ere igual edo ekainean igual deituko zaituztegu. Gauza bat dakat esaten. Kalekoa izango dala. Begira. Bai, ez da estenako produkzio handi bat izango, kaleko bertsio bat izango da. Kaleko emanaldi bat. Ordu noize ondo, niretzat primeran, nik kalekoak bilatzea ditut orain asko. Errexeago, iten zaitik ustea. Motxagoak diare, bai. Begira ere, bai. Bueno, orduan udara alderuntzeta emanaldiak eta, eguraldiarekin eta beti kale ikuskizunak hor espotenteago egoten dira. Aurten pixkat buelta emango egu gure plangintzak, za beti azkenekoak estena ingurukoa azkau, eta asko funtzionatzeu iraila urria zaroa hor, eta urtarriletik aurrea berriz, eta guain, udara etorriko zaigu, udaran tokatuko zaigu. Osa, opor gutxio, igual? Bueno. Ez, baina dantzan den bitartean, ez da? Laurratx Erdizka Lauetan erdizka Jauzi Erdizka Bueno, ja, amaitzen ari gera Joritz, eta nik nahiko nizuke, gomendioren bat, zu bezala txikitan, dantzan aitzen zen olako pertsona batentzat, umetxo batentzat, animatzeko, bakigu arte eszenikon munduak ez baditula bere zailtasunak ere, baina, bueno, zesango zenioke horrela dantzarekin gozatzen duen umetxo bati, edo gazte bati? Dudio esegitzeko hortan ez, eta da aukera guztik aprobetxatzeko, eta eusteko horri. Azkenean, pasillo bat danean, nik uste modu batea edo bestea ateratzeala ez, ezpada ensaio batzutan etxean. Eta bestela topatzen jutezteala pixkanaka, bai inguru bate bai ez, nahi hasieran faltatzen zitzaiana, eta gero segidan iritu lagunak, eta ja ez, hasieran bakarrik ondare eusteko pixkat horri gogo edo grin horri, eta gero ja, bai, hor jungo dala, ez? Pixkanaka sortuko dala bai inguru bat, azkenean lagun oso onak itete eure bai, ez? Beste famili bat. Bai. Bain, ni beti ez, kuadrilla eta bat eta beste, eta nik beti eukidetela nire gero beste kuadrilla bat dantzakoak, ez dakize, eta oso inguru politiak iteiala eta merezi dula. Doinu hobekin eta dantzan jartzeko gogoare pixka dola bizitzan dugula. Zuegu zein den, azken ordukoa estudio zentraletan izango gara segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, horrekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-448-868. Entzuleok esan da bezala, goizeko 11 eta 2 minutu, bagoaz estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, antxe dugu Garazi Kastaino lankide. Garazi, egunon? Egunon, bai, azken ordukoa nazioartetik dator, une honetan, izan ere, 4 pertsona atxilotu zituzten bart Parisen, Israelgo Orkesta Filarmonikoaren kontzertu batean, etenak, ikusleen arteko liskarrak, eta bengalen jaurtiketak izan ziren une honetan, entzungo dugu Garaiko Hotxak.
horiexek beraz, Paristik datozen hotxak, bart gauekoak esan bezala, bestalde Ameriketako Estatu Batuetara ere begira jarri behar gara, bertako auzitegi gorenak pasaporteetan genero identitatea ezabatzea babestu baitu. Aurrerantzean beraz, genero hautatzeko aukera kenduko dute eta jaiotzan esleitutako sexua markatu beharko da. Donald Trump presidenteak berea egin du beste behin ere. Auzitegiek arrazoia eman baitiote eta ondorioz aurrerantzean pasaporteetan herritarrek ezingo dute haien genero identitatea zehaztu. Irailean epaitegiek presidente Estatu Batuarraren administrazioaren pasaporte politika blokeatu ostean, Justizia Departamentuak apelazio legitea aurkeztu zuen. Gorenak, gehiengo kontserbadorea baliatuz, Trumpen alde egin du eta jaiotzean esleitutako sexua agertuko da soilik aurrerantzean barkatu pasaporteetan, pertsonaren berdintasun printzipioa urratzen ez dela argudiatuta. Horiexek azken ordukoak hemendikan Asensieta kuadria. Eskerrik asko, goizeko 11:04 minutu eta bagoaz poliki aurrera, Oiana Maritorrena genberekin izango gara segituan, eta helduko diogu hain zuzen ere, arte eszenikoen proposamen sortari. Bueno. Muchas son los líos y va a bairoco. Bueno, muchas son los ponalomo y va a bairo tú. O mujer. Zaginiku bat ardoinoekin hasi gara dantzan gaur goizean, orain Afrika ardoinoekin egingo dugu dantza. Asko gustatu zait, Esan dut nik, ostirala makur xamar hasi dugula, baina gora xamar bukatuko dugu. Baina pixka bat horrela, eta sorbaldak baita ere, Badakizue, nire Instagrameko algoritmoak gehien plazaratzen didan bideoen artean dagoela hain zuzen ere, ez dakit Afrik Beat o Afrik Dance nola ditzen zaion zehazki, baina da bideo bat nik uste prestatuta daudela, hemen pixat inozoaren egingo du bestela, baina badoa mutil afroamerikar bat, oneska afroamerikar bat metrotik, eta egiten di horrela sorbaldan norbaiti, eta esten da sorbaldan mugitzen, eta esaten dut, ai ama, zen bidea, ze flowa, hori bai flowa. Horrekon irakurri nun desberdintasuna zurion eta beltzen artean hor dagoela. Zuriok gerria moitzen dugula soilik eta sorbalda ez dugula moitzen, eta beltzek gerria eta sorbalda mugitzen dutela, eta horregatik naiz eta abesti berbera, koreografia berbera dantzatu. Oso ezberdin egingo dugu, ez? Nik uste nuen Euskalduno gerria ere ezkenula mugitzen. Bueno, egia esan, batzuk ez. Begira, nik dantza afrikarrak egin izan ditut urtetan, eta beti ziren oso lurrekoak, ez? Eta salto asko eta hankak eta batez ere mugitzen genituen, ez? Eta gero, Etiopiara joan nintzenean, bertan dantzatzen zuten sorbaldekin. Eta dena iten zuten sorbaldekin, oso mugimendu txikiak ziren, baina adibidez, karo, Afrika oso handia da, herrialde bakoitzak bere dantzak izango ditu, guk ere gura ditugun bezala, ez, herrialde bakoitzean. Eta niretzat izan zen oso, aldaketa handia, ez zutelako lurraren zea hori, zen dena goitik, sorbaldatik, eta oso bitxia egin zitzaidan. Eta oso politia, baina, mira, ikasi nun bertakoa han. Pentsa, nik dantzan oraindik ez ditut pausoak eman, baina gastronomian bai, atzo izan nuen gonbidapen oso xerebrea, Afrikar afari merienda bat, arratsaleko 6etan egin ziaten itzordua, dastatzeko. Zer realetakoa zen edo? Sukaldaria bolikostakoa, baina errezeta bera uste dut inguruko herrialdeetan ere antzeko egiten dela. Oio zaharra, ondo lapikoan egosita biguintzeko, eta kakahuetearekin egindako saltza, baino puntu mina ere bazuen, ez dakite hiperbeltza botazioten edo zer, eta baino kontatu zigun, beraiek berez, zera, nola dia fuitu lehor berdeak aztu egin zaitu orain. Pistatxo saltzarekin egiten dutela, baina berari igual, edo egokiago iruditzen zitzaiola, eta gero mandiokarekin egiten dute atieka izeneko gauza bat, eta hemen entzule ontzako, batez ere glutenarekin arazoak dituzuen ontzako, izan zeliako edo intolerante edo danakoak, kuskusaren oso antzeko jaki bat, baina mandiokarekin egindakoa, eta beraz glutenik ez duena, pixka bat, oio zahar eta hori laguntzeko. Ikara goxua, bai? Eta gero guk egin nuen pixat euskaldun du sagardo botila bat. Bueno, nasketa, ondo. Eta gero, sukaldariak anak, izan odo, Anabel, egin zuen
atieka hau, ez dakit ondo esaten ari naizen, baina mandiokarekin egindako kuskus antzeko hau, 3 modutara, bata naturala, prozesu oso luzea duena, bestea uretan jarri eta pixkatze hidratatu egiten dena, eta bestea porrusaldarekin egin zuen. Bai, porru eta azenario hutsarekin. Oso goxoa zegoen porrusaldako mandioka atieka hau. Bai. Gusta, joango nintzateke ferri horta, Beste baterako, esango diegu, prestatzeko beste baterako. Oiana, baina proposamen batzu bota bar ditugu, asteburuari dagokionez, segituan gure urrengo gonbidatuak ere aurkeztuko ditugulako, hemen bideoaren bestaldean ikusten ditugu dagoeneko prest, eta sete dotoreak prestatu dituzten, baina azuk ez dituz ikusten, Oiana. Baina ezagotzen dituzu ez, bai Marga eta bai Aintzane, bueno, gero aurkeztuko izkizu entzuleok lasai. Guk eurak ikusten ditugu, nahiz entzuleok oraindik ez ikusi, baina Oiana, gaurtik hasita, hauek artesteniko zaleak dira gainera, eta igual agenda hartu eta baten batera joango dira. Begira, gaur lehen aipatu du Gorkak, Zumarragan izango da amak, antzeslana, sarrera gutxi gehatzen dira, baina baten bat uste dut badagoela, arratsaldeko 8 eta 4 izango da. Artea ere, Txalo konpainiarena, Elorrioko Arriola antzokian izango da, arratsaldeko 8. Arteak duen, bueno, zer da artea, zer ez da artea, hortxe galderak eta zabaltzen dituzte gure 3 aktorek. Gure Joaneteak lana berriz, Azpeitiako San Agustinen eskainiko dute gaboko 9:30. Antion Telleria Nini bakarlanarekin Sora Luzen izango da, bertako herri antzokian 8, eta 14 arteko harreman konplexua lantzen duen lotura basatiak lana berriz, Beasaingo Usurbe antzokian ikusgai gaur 8:30. Joan den ikasturtean zehar, astebururo, ez dakit 3 edo aipatzen genuen Minan lana, azken aldian ez dugu aipatu, baina berriz ere badatoz emanaldiak, eta gaur Antxoaingo antzokian izango dira 7:30, eta igandean berriz Barrundiako Garaion sorgunean eguerdiko 1:00. Mana wana de belong en masama. Lemo matina Kaion Plaza Olaren azken bakarrizketa lana, de Aita, Donostiako Lugaritzen eskainiko da bai gaur eta baita bihar ere, arratsaldeko 7:30, eta gure gonbidatuak oinkari dantza taldea aipatu dugu asko, gure gonbidatuarekin gaur, Urratxetan lana, Bilboko Campos Elíseos antzokian eskiniko du 8 oinkari dantza taldeak aukeranekin batera. Korrontziren musikarekin egindako emanaldi berezia izango da. Eta beste dantza ikuskizun proposamen bat, Entre mi cuerpo y yo, Llorona, llévame al río. Lemoako Kotxepin kulturetxean gaur, atxaldeko 8. Mana wana di fonga taxi bego chalgia tiligra lorabe bastone tama. Baina baditugu proposamen gehiago larun bat, eta iganderako Nor naizen baneki, arte drama eta xuten azken lan hau, Barakaldoko antzokian eskainiko dute gaur, bihar 8, eta estreinaldi bat izango dugu Donostiako Gazteszenan 7:30. Ricardo 3. eta ni. Orman Poster eta Dusturi teatroak elkarlanean egindako lana izango da. Eta hainbat galdera erantzungo dituzte. Protagonistak Shakespearen friki batzuk dira, 3, eta hortik abiatuta galdera batzu planteatuko dituzte Shakespearen historia ezberdinetatik edo hartutakoak. Eraitsi SL lana, eraikuntza eta herrien arteko lotura, parkeak, bota ez bota, eta horrelako gaiak lantzen dituen obra, Azpeitiko kale nagusian eskiniko dute, arratsaleko 6:30 kale ikuskizuna da. Eguraldia aldatuko balitz, ez dakit zer gertatuko den. Eta dantza ikuskizun proposamen batzuk ere baditugu. Rhythm of Dance, Bilboko Campos Elíseosen 5 eta 9:30 egongo da larun batean, eta iganden berriz Donostiako Kursalean. Dantza zeltak edo ikusgai izango ditu ikuskizun honek. Eta baditugu beste proposamen batzuk ere, Beltxargaren antzira, lan honen bertsio asko egoten dira, eta Tuterako Gaztanbide antzokian izango dugu bihar arratsaldeko 8 bat. Kukai dantza taldeak aurrekoan aipatu genuen, Eusko Jakintzarekin batera ezberdin berdinak lana sortu du, eta Nafarroako Unibertsitateko frontoian eskiniko dute bihar arratsaldeko 6. Euna dantza berriz, Bastidan ere ordu berean 6, eta igandean Laudion 6, eta ni jome
Bergarako seminarixoan eskainiko da 6:00. Aur ikuskizun bezala izendatzen dute Amama, aukeran dantza konpainiarena, baina dantza ikuskizuna, euna bezalaxe ere helduentzat izan daiteke. Hondarribiko itsas auditoriumean izango da larunbatean 7:00 eta igandean berriz Zarautzen, bertako modelo aretoan atxaldeko 5:00 gutxitan. Eta 2 pieza motz elkarrekin eskainiko dira Zaldu ondoko elizan larunbatean 6:00, Idi begi eta Algo muy tocho. 6 bons milliards de kidam. Faut que je fasse mes calculs avant de céder mon âme. Eta entzuleok badakizu igandeak estutu zaleak garela eta iganderako proposamenak ere baditugula. Bai, joan den astean aipatu genuen txubaskos lana edo txubaskos edo eta Hondarribiko itsasetxean izango da atxaldeko 6:00 ostiralean eta Ana Goitiak berriz bere bakarrizketa eskainiko du Sondikako kulturetxean 6:00 Katana izenekoa. Tantxaka antzerki konpainiaren Badakizu plastikoz koloreak ez direla inoiz bizi izan lana, Azpeitin eskiniko da bertako Soreasu antzokian eta dantza proposamen batzuk ere baditugu iganderako. Adibidez, Kuoske Tanben Abutere Nafarroako ikuskizun hau, Lodosako kulturetxean izango da 7:00, lan hau batez ere Nafarroako herrietan ikusten ari gara, ez dakit beste probintzietara etorri diren, baina batez ere Nafarroan ari dira mugitzen. Giselle berriz, dantza klasiko edo ballet ikuskizuna hau Campos Elíseos antzokian 6:30 eskainiko da. Harreman, Zirkozaurre konpainiaren lana, zirkoa eta antzerkia pixka bat nahasten dituen lan hau Gaiarren, Iruñako antzokian atxaldeko 6:00, eta berriz ere 2 pieza labur elkarrekin, Sangre y Clorofila eta Algo muy tocho, Urka Bustaizko elizan, eguerdiko 12:30. Hementxe proposamenak entzuleok, hainbat eta hainbat plan Euskal Herri luze eta zabalean, arte eszeniko dagokionez, zuek goza ditzazuen. Aurrera egingo dugu, eta esan da bezala, gure urrengo bi gonbidatuak aurkeztuko dizkizuegu segituen. Pique, pique, colegram. 1, 2, 3, do, ré, mi, fa. Pique, pique, colegram. Soustrait sans rien retenir. Les trop vieilles, les trop jeunes, divisés et arrondis par la finance, le jeune, sous total des soustractions. Reste encore quelques millions, moi les cousines germaines. Reste encore quelques centaines, 6 bons milliards de kidam. Faut que je fasse mes calculs avant de céder mon âme et de compter mes rides. Moi celle qui habite Tombouctou, la Mongolie intérieure, ressent tout et pour tout, une dizaine pour âme sœur. Kid Kan and Bigarren Kafea. Zer egiten du egoaizeak nekatzen denean? Zer egiten du ordulariak ordu laurdenean? Zer egiten du pazientziak zai dagoenean? Zer egiten du gorpuak kajan daramatenean? Zer egiten du sagar ondoak gerezi denboran? Zer egiten du txano gorritxok tartaloren koban? Zer egiten du ilun nabarrak azken arnaskoran? Zer egiten du
Asteazkenean estrenatu zen Dekoratua, euskaraz fantasiazko eta beldurrezko zinemaren astean. Alberto Vázquezen lana eta horri ahotsa jartzen gure hurrengo bi gonbidatuak eurak eta lantalde handi bat noski. Pertsonaia ugari, baina batez ere pertsonaia osoak, konplexuak, halaxe azaldu dute bikoizketa zuzendariek, bai, bien artean egin dute lan. Biak badira pertsona edo sortzaile poliedrikoak, lan zein sortze aniztasunean eroso direnak, eta doaiak batuta egin dute lan, ziurrenik amestutako lantaldea osatuta ere. Aktoreak jarri dituzte lanean, dekoratuari ahotsa jartzeko eta hitzakia eman digute, fantasiazko eta beldurrezko zinemaren astearen azken txampari referentzia egiteko. Anime rolaren azken partidare gaur izango duzu entzuleok, ondo azaldu zigun, joan den astean Peio Gutierrezek, baina batez ere, animaziozko film eder bati ahotsa jartzeko lana eta sorkuntza. Horixe baita finean, nolakoa izan den jakiteko, agian baita bikoizketaren egoeraren inguran osnartzeko ere, gurekin ditugu streamingaren bestaldean, etxeontako bilagun, Marga Altolagirre eta Intzane Gamiz, egunon eta ongi etorri bioi. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Ze aurkezpen polita egin dezuen, eskerrik asko. Eta oso bezi bat, oiana maitia. Kaixo. Bai, hementxe daukago oiana eta begiratu dit horrela entrevistan sartzean nahi duzu eta begiratu diot nik horrela bai, noski, badakizuzuk eta zertaz ariko garen. Bueno, azteko eta behin, aipatu dugu euskerazko filma, animaziozko filma, eta tira, aste honetan ospatzen, gozatzen ari garen fantasiazko eta beldurrezko zinearen aste horretan. Proiektu potolo bat, proiektu handia, Marga, Intzane, zuen eskutara heldu zena eta, hasieratik hasiko gara. Nola heltzen da, zeinen eskutara, eta nola egiten duzue, aipatu dudan tandeme amestutako hori. Marga, ni hasiko naiz eta gero hitza pasako dizut. Bai. Bueno, lan hau noiz estudiora iritsi zen, Zarauzko estudio batera, eta, lehenengo nire eskutara iritsi zen, lehenengo proposamena zen animatika, hau da, lapitzez edo arkatzez egindako marrazkiak izan zian iritsi zen lehenengo materiala. Eta, gidoia irakurtzen hasi ginean, konturatu nintzen, personaiak eraiki egin behar ziela, sortu egin behar ziela, bai? Etzela bikoiztea hizkuntza batetik bestera. Eta orduan nik momentu horretan esan nuen, uste dut, nire naizela persona egokia honetan hasteko, ni egon naiteke kastina egiten, egon naiteke produzioanak egiten Agora Irizarrekin batera, lagundu dezaket, baina egon behar da persona bat, pertsonaiak eraikitzen dakiena, dramaturgiaz dakiena, eta, dudarik gabe Margarengan pentsatu nuen, bera oso poliedrikoa delako, komentatu duzuen moduan, eta esan nuen persona egokia Marga da, eta horixe, berarekin hitz egin nuen, laguna dut gainera, lankide izateaz aparte, eta mendik horrela jarraituzuk, Marga. Bai, segundu bate, Marga uste dut zer horrek muteatu duzula mikrofona eta ez dituzten niri hori horreme. Bai, niretzako sorpresa handia izan zen, baina, naturalki iritsi izan, esan duen bezala Aintzanene laguna da, eta, asko ezagutzen geha, elkarrekin lan egin dugu, badaki zein dan lan egiten duten modua, eta ikusi zuten, Albertok ze modua zeukan baita ere, zertzeukan nolakoa zen egin zuen historia hori, eta nigan pentsatu zuten. Orduan, nik asko disfrutatu nuen, zatikan dekoratua da, pelikula bat hitz egiten duena, nik uste beti izan degun pentsakera horretan, dala Calderonek esaten zigun horretan la vida es sueño, bizitza amets bat izan daiteke, Orduan, nik uste dekoratuak denbora guztian galdezka ari zaigun gauz garrantzitsu bat hau da, Orduan, niri gauza horiek asko gustatzen zaizkit, oso existenzialista naiz, eta asko gustatu zitzaidan, eta asko disfrutatu nuen. Tira, biak dagoeneko proiektuan zineten, Aintzane, eta lantaldea amestutakoa, zuei entzun dizu edalako, maila handiko aktorekin lan egin duzuela, nolabait, onenak naizen dituztela, eta tira, urtetan, aktore lanetan eta esango nuke euskal bikoizketan, mugan eta punta-puntan egon diren lagunekin, esango dut, egin duzuela lan ez da.
Bai, azken batean, egia da, zuzendariak garbi zeukan, protagonistak izan batziala personaia naturalistak, bai, organikoak. Eta gainontzokoak izan batziala marrazki bizidunen ohiko doinua eta tonoa izango luketen pertsonaiak, bai. Egia da, garbi genuela gizonezko protagonista zein izango zen, hau da, Asier Ormaza, bere bikoizteko moduagatik, personaiaren idiosinkrasiagatik, egia da guk casting desberdinak bidali genituela, hau da, pertsonaia bakoitzeko 3 aukera bidali genituela, eta gero zuzendariak aukeratu zituen pertsonaia bakoitzarentzako ahotsak, bai? Gauza bat esango dut, hau etzan ohiko bikoizketa izan eta markak kriston kaina sartu zegoen egia da, eta horrek baita gure erosotasunetik kolokatu gintuen nolabait esateko, ze etzan ohiko bikoizketa bat, pertsonaiak sortu egin behar zian, eta gainera berak esaten zigun zehazki, ze tono erabili behar genuen, nola egin behar genuen, eta orduan, karo, zuzendariarekin elkarrizketa, berak esplikatuko du. Beraiek oso garbi zekaten nondik eraman personaje bakoitza, ezta? Albertok oso garbi zeukan nahi zuena. Berak bidali zigun horrelako borradore bat bezala bere ahotsakin, pertsonai guztiak zeuden grabatutak bere ahotsarekin. Bera ez da aktorea, orduan horrela zegoen, ez? Baina horrela baneukan erreferentzi bat. Orduan, erreferentzi hori hartuta eta berekin konektatuta guk estudioan nik esaten nion, ulertzen nion, ez? Intuizioz bidez asko lan egiten dugu artistok, eta berak eta nik uste konexio polita izan genuela, eta ikusten nuen ze behartzuen, nik egiten nuen, nik aktuatzen nuen, nik antzesten nuen, eta gero esaten nien hori trasladatzen nien aktorei, barruan kabinan zeuden aktorei. Orduan, karo, exigentea zen. Jaso zenuten materiale hori marga, zuk esan duzu ez bera aktorea etzen, benetan garbi ikus ziteken Alberto eskatzen ari zen hori, edo egonda gerora nolabait reinterpretazio eta pixkat imaginazioari eman behar espazio handi bat? Nik uste etor, zuzendari bezala nio oso intuitiba naiz eta azkar harrapatu nion Albertori. Orduan nik segituan ematen nion zer nahi zuen pertsonai horrekin, eta orduan berak esaten zian, bai, hori, eta orduan hori pasatzen nien aktorei. Gaina eske egia da, Marga eta bera oso ondo ulertu ziala, eta Margak zuzen duzun erderazko bertsioa eta nik zuzen duen euskerazkoa, bai? Karo, ni iritsi zitzaidan bertsioa ja eraikita zegoen, baina egia da, oso ondo elkar ulertu zutela eta konektatu zutela pila bat, eta hori ezinbestekoa izan zen benetan produkzio aurrera ateatzeko, ze bestela izango litzeke kaos bat, esan nahi dut, zuzendaria eta aktore zuzendaria elkar ulertzen ez badia, izango litzateke oso zaila proiektua aurrera eramatea. Baina bai, Margak argi baina zeukan, personaiak nola hitz egin behar zuen, eta hori ez gaude dituta horretara, ezta? Baina gero emaitza begia esateko, oso nahi iruditzen zait. Bai. Bikoizketaren munduan lan egindakoak zinaten, eta bikoizketan munduan lan asko egindako jendea ere batu duzue. Esan daiteke, nolabait, horrelako animaziozko lan bat iristen denean, bikoizketa baino gehiago egiten dela, ez? Beste espazio bat dagoela hor, nolabait, oraindik aktoreak ahotsa jarri ez duen sorkuntza lan bat ere badagolako egiteko, ez? Ez hori bakarrik, nik uste dut, ez dakitzuk haintza, baina ni behintzat, ez dut behin egin helduentzako marrazki bizidunen pelikula bat euskeraz. Ez dakitzuk egin dezun, haintza, ez? Niko, bai, horregontzan Black is Beltza. Bai, Black is Beltza. Baina ez da ohikoa, ez da ohikoa. Eta klabe honetan gutxiago. Bai, hori da. Bai, ze pelikula gogorra da. Ikusten ditugu hor marrazki bizidun oso potxokoak, baina errealidadea da nahiko kaineroa dela. Bai, eta pixkat gorea ere bai. Baina egia da privilegio bat dela baita ere horrelako pelikulak euskerara bikoiztea. Ose, ni iruditzen zait balioan jarri behar den zerbait dela, eta horrelako proiektuak mimoarekin egin behar direla. Mimoarekin, denborarekin. Bai, ze beti ematen du, haintzane barkatu, beti ematen du bikoizketan
etortzen zigula ja pelikula eta aktina egina bezala, ez? Orduan, ez dagonean ezer eta sortu egin behar da egunean eta euskeraz denean, badagozada bat, ez? Osea, iruditzen zait privilegio bat. Aizuen, Nik horrela bizi izan nun. Noiz estudio aipatu duzue, Josuren txoko ura eta oraingoa ezagutu dugunontzako ere, Alde harra, salto kuantiko bat, eta pentsatzen dut lan egiteko, nik dietan lan egitea ogitu zait, baina lan egiteko oso leku berezi, goxo, profesionala, haze txokoa daukagun oraintxe noiz estudioan, Bai, egia esan... Pasada bat, eta Mediaboxen zebitan egin genuen. Bai. Noiz estudian, eta Aimarrekin Mediaboxen. Euskerazko bersioa Mediaboxen egin genuen, eta egia da erderazko bersioa eta nahasketak noizen egin diala, baina euskerako bersioa bikoizketa Mediaboxen egin genuen. Bai. Hor baliabide guztiekin lanean, jartzen duena mai gainean, askotan euskal zinema zaritzen garenean, industria oso bat badugula euskal zinea egiteko eta goraipatzen dugu. Industria oso bat ere badugu itzulpen gintzarako eta nolabait animazioaren ahots sorkuntzarako, ez dakit izen teknikoa zein den, baina nabardura hori egitearren, Elena aipatzen genuen alde hori markatzearren, galdetu behar diztuet, zein den itzulpen gintzaren osasuna, egoera, horrelako lanek ematen digutelako, ez? Argi espazio bat, baina profesionalekin, lankideokin izketan, oraindik ere nahiko egoera makurrean gaudela ere agerian geratzen zaigu, ez? Bai, eta orain gehiago. Egokitzapena netzako aintzanek egin du, eta, dago superondo egina. Datorren urrengo obra egingo duten urrengo obra berak itzuliko du. Ze iruditzen zaite egiten duen euskera oso ondo funtzionatzen duela bai pelikuletan eta bai antzerki obretan, ez? Euskera bat gertukoa izatea super garrantzitsua iruditzen zait euskaraz kontsumitzen dugunentzat, ez? Eta egokitzapen hori egia esan aintzanek ederki egiten du. Itzulpena, begiratzen genitzenera itzulpena zeinek egin duen, baina naiz akordatzen, egia da produktoren eskutze genuela itzulpena, bai, eta oso itzulpen ona zen, egia da, gero testu hori egokitu egin behar dela, ze itzulpena euskera beti luzeagoa dela erdera baino, eta gero agoetara eta egokitu behar dela, baina itzulpena oso ona zen, Izan daiteke urko baina bizena ez dakit itzulpena zeinena den, eta ondongo litzateke bilatzea, dena izakordatzen. Badaukat datu, oraintxe burutik joan egin, baina esango dizuet segituan, Iraitz Urkulok egin du, ez da? Iraitz Urkulok, bale. Superondo. Oso ondo zegoen, eta nik uste oso importante dela, eta aurreko hamarrak eta biok esaten genuen, euskera hurbila erabili behar dela batez ere bikoizketan, esan nahi dut. Gauza bat akademia, bai, eta hizkuntza akademikoa eta testuinguru batzutan beharrezkoa da, baina nahi baldin badugu baita ere ikusleak euskarazko bikoizketara hurbiltzea ezin dugu euskera arrotz bat erabili. Euskera hurbila erabili behar dugu, eta hori ezinbestekoa da. Ezin ditugu hitz potoloak erabili, euskera zuzena bai, noski, baina hurbilekoa eta kalekoia. Hori esan behar nuen, Iraitz Urkulon itzulpen honetan bereziki txalotu dena hori izan da, ez? Zuzentasun erabatekoa, jatortasunaren erabilera erabatekoa, eta eraberean ikusentzunezkoari ondo egokitzen zaioen hizkuntza bat aukeratu edo lortu izana, ez? Eta pentsatzen dut horrek gerora bikoizketa lana egiterakoan ikaragarrizko erraminta ematen duela, ez? Hombre, noski, eske personaiaria txikitzeko gainera ezinbestekoa da. Erderaz ere baina euskeraz gehiago, ez? Bai, noski. Lehengo egunean Ibanekin egon nintzen produktorearekin eta esaten zuen gehiago gustatzen zitzaiola euskerako bertsioa. Baina eske benetan ederra da, euskerakoa oso ondo gelditu da. Ze gauza ona. Dinamikoagoa da erderakoa baino, azkarrago doa pelikula, baina horrek ere dinamismo horrek ematen dio behar bada baita ere bizitasun bat eta beste erritmo bat, ezta? Baina bai, hemendikan erremitikatzen dut euskarazko ikusentzunezkoa, euskarazko bikoizketa kalitatezkoa, mimoz egindakoa, ahots anitzekin, ahots aberatsekin, eta markak esaten zuna, ez? Aktoreak bagara, edo baliabide artistikoak baldin baditugu bikoizlariak, askoz ere hobeto, ezta?
Horre galdetu nahi nizuen, ez lehen aipatu du sarreran, aitzaki emango zen igutela, bikoizketaren osasunaren inguruan galdetzeko ere, ezta? Aipatu dugu itzulpengintza, aipatu ditugu baliabide teknikoak, aipatu dugu nola horrelako proiektu bat iristen den noiz estudiora eta handik zuengana, baina bikoizketaren osasunaz ere galdetu behar dizuet, Aintzane, Marga. Marga, bota. Ba, egia esan, ez dakit zer esan, Aintzane. Bueno, nik uste dut bikoizketa asko murriztu, bikoizketaren esparrua asko murriztu dela, azken urteotan asko murriztu da. Gauzak egiten dira, noski, berako eta bar, baina egia da garai batean zeukan aberazgarritasuna, nire uste apalean pixka bat galdu dela, ez da? Ahots gutxiago dabiltzalako lanean baita ere, horrek ere ematen du artistikoki, dakit produktuetan ahots errepikakorrak egotea. Egia da, askok eta askok beste lanbide batera aukeratu dugula, eta orduan gure disponibilitatea ez dela euneko bikoizketarako, bai? Orduan horrek ere egiten du, gero eta jende gutxiago egotea bikoizketa munduan, hori ere egia da. Baina, esan behar dut baita ere, bikoizketan aritzen diran profesionalak oso onak diala, hor nik ez daukat ezer esatekorik. Baina nik bai, iruditzen zait, eta nire esku egongo balitz, nik puntu modernoago bat emango nioke bikoizketari euskeraz ere bai. Eta horrelako proiektuak iristen denean, horretarako aukera ere badaukagu, ez da. Zalantzarik gabe askotan aipatu dugu eta aritu gara pantaiak euskerazeko lagunekin ere. Bueno, baldarrekapen hori ere eginda agurtuko zaituztegu, ez da, euskarazko eduki gehiago, euskarazko itzulpen gehiago behar duela gure ikusentzunezkoak, baita euskaraz beratan sortutakoa noski, baina urtetan euskararen ere mura horbiltzeko aukera eman diguten ikusentzunezko bikoiztu horiek ere beharrezkoak ditugula eta hemendik aldarrekapen hori doala. Aintzane Gamiz eta Marga Altolagirre plazer bat izan da, zuekin kafe virtual hau hartzea. Azpimarratu beharra daukagu, ez dakigula adostuta edo ez, baina gure streamingean biek landarea atzean, paretak... Ja, ez dago adostuta. Ez dago adostuta, Argi ona, ez zarete zuek bai ikusentzunezko arloan ibilitakoak izango ez da? Bueno, zerbait gehatzea ez da. Eskerrik asko, tartea bemateagatik. Benetan. Izango gara kafetxo hori aurrez aurre hartzeko ere etorkizunean, zaindu bikote. Ni esker, bai, erdin. Aio. Elkarrekin jolastu. Maitatu nahi zaitut, maitatu begiratu ikusita zainu, algara bakotzean, maitatu. Zure lastasun guztiak nahi nituzke laztandu, abailtzen zarenean neure atzoan bildu, barkatu esan baino nahiago besarkatu, ta ez gaitezen xukatu, emekimu xukatu. Maitatu nahi zaitu. Maitatu nahi zaitut Popatik proiektua eta Izea Armendari zementxe eskutik eskuelduta, guk eurak entzuten egingo dugu urrengo minututxoa entzuleok eta segituan Aiora Mujikarekin bagoaz Hego Korea ingurura. Zure lastasun guztiak nahi nituzke laztandu, abailtzen zarenean neure atzoan bildu, barkatu esan baino nahiago besarkatu, ta ez gaitezen xukatu, emekimu xukatu. Maitatu nahi zaitut, maitatu begiratu ikusita zainu, dardara bakoitzean. Maitatu nahi zaitu, maitatu begiratu ikusita zainu, taupada bakotzean, maitatu. Maitatu nahi zaitu, maitatu. Taupada bakoitzean,
maitatu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 잘 나가는 아이돌 래퍼 그 이면에 나 약한 자신이 있어 조금 위험해 우울증 강박대대로 다시금 도주 Hell no 어쩌면 그게 내 모습일지도 몰라 damn 현실의 괴리감 이상가의 갈등 아픈 머리가 땡기 피청이 생겨버린 게 18살쯤 그래 그때쯤 Aiora Mujikak kontatu zigun kuadernotxo laranja bat zeukala hemen kontatzeko gure bigarren kafe maite honetan, kontatu nahi zigunak eta zizkigunak eta puntatzeko eta sartu da atetik bere kuadernotxo laranjarekin, nola ez. Geneukan gai pendiente bat berarekin gai, potolo bat eta gaur horri helduko diogu osasun mentalari buruz hitz egingo dugu, baina badakizu Aiorarekin beti ukitu korearra izango duela gaiak eta hortik abiatuta pixkat gaiaren inguruan hitz egingo dugu eta horregatik ari gara entzuten abesti hau The Last izenekoa. Ze, nik ez dut letra ulertzen, baina Aiora Mujika, egunon? Egunon. Abesti honek gai hori jorratzen du. Bai, abesti hau da 2016koa, August D mixtapekoa da BTS-eko kide baten lehenengo mixtapea, hau da bakarkako lan bat da, beste izen batekin aterata, August D izenarekin aterata, baina bueno, honek arri dut BTS-eko kide bat dalako. Hori 2016koa da, eta, bueno, sumatuko zenuten musikan bertan, ez? Bastante ilunetikan egiten du, edo minetikan idatzitakoa da. Letra nik ere entzun da, ez dut ulertzen, baina irakurrita bai. Eta da letra bat eta besti bat oso pertsonala, oso zuzena eta gordina da askotan, hitz egiten du depresioaz, hitz egiten du autogorrotoaz, hitz egiten du errealitatetik separatuta egoteko sentsazio hortaz, fobia soziala aipatzen du, esaten du kontzertu bat eman behar izate hori edo kontzertua eman ondoren komonean entzerratuta egotea ezin dulako afrontatu egoera hori, ez? Psikologoarekin o psikiatrarekin zuzenean izandako elkarrizketak aipatzen ditu eta esaten du gordinki psikiatrak edo galdetu izan dionean noizbait pentsatu duzu egitean eta berak esaten du bai, argi eta garbi, ez? Eta esaten du hori, ez? 2013an esan dezakegu, bere buruaz beste, kontua da abestian ere esan ez duela egiten pitido bat dago. Aste honetan honen inguruan pentsatzen aritu naiz, egia da sareetan nolabait hainbat sare sozialek penalizatu edo egiten dutela. Ezagizeit, eta pixka bat, aste honetan haserretu egin naiz, ikusi ditudanean, bereziki ingelesezko eduki sortzaileak bortxaketaz hitz egiteko mahatxea esaten dute, rape eta grape, grape jartzen dute, pedofiliaz hitz egiteko artxibo PDF esaten dute, eta ulertzen dut egiten duzula, sare horrek ez ezabatzeko zure edukia edo ez mugatzeko nolabait, baina uste dut horrekin ere egiten dela ez dakit garrantzia kentzen zaion, baina sentsazioa badaukat mezuak indarra galtzen duela eta bizigat kezkatuta ibili naiz horrekin eta haserretu egiten hau nola ezin duzun lasaitasunez kontatu honek bere buruaz beste egin du edo emakume hau bortxatua izan da, ze horrek zure edukia kaltentzen du, pena ematen dit. Bai. Nik kasu honetan, ez eta aipatu, justu abestian bertan badagoelako hori ere, pitido batekin jolasten dulako, eta ahots distortzionatuekin, eta orduan horregatik. Baina hori, abestia bai sonoridade aldetikan, eta bai letra aldetikan da oso gordina dan abesti bat, eta aipatzen du, ez? Hori, 2013an hasi zian BTS-ekoak, orduan 3 urteko ibilbide hortan, gauzatxo batzuk
bai lortuta behintzat, eta orduan esaten zuen, ez, uste nun ja puntu ontara iritsitakon egongo nintzala alaiago edo ez, lortuaren sentsazioarekin, eta ez, orduan zer dago gaizki, ni nago gaizki pixkat hortikan hitz egiten du. Abesti hau ekarri dut, baina beste 11 ere ekarri nitzazken, ze egia da, iruditzen zaitela, gaiaren inguruan hitz egiten dutela nahiko argi. Igual zehazki honek, Agusti edo Minjungi da bere izena, BTS-en baitan Suga edo bakarkako lanetan Agusti, esango nuke beak asko hitz egin dula ontatikan, pertsonaletikan, eta bere lanak asko egiten dula hortatikan, baina orokorrean taldeak berak bai hitz egin du ahul sentitzeak ere ez daukala ezer txarrik, gaur ez balin bazaude ondo, ez dala ezer gertatzen, esan daitekela, hitz egin daitekela, vulnerabilitate hori erakusteko zutela bildurrik izan, bai pandemiaren testu inguruan adibidez ez, nola sentitu izan zian, edo hori musikan traslada izan dute, baina gero hitzez ere jarri dute ez, ez naiz ondo egon, eta igual alkoholarekin ibili naiz, eta buelta eman diot, eta pixka bat landu izan dutela hori. Orduan gustatzen zait abesti hauek hartzea, gero beste bat ere proposatu nizuen jartzeko bigarren aukera bezala, aukera baldin badago, Snooze izena du. Abestileari bai, da berdinarena, August direna, hau jarri bigarren proposamena 2023ko lan bat da, D-Day izeneko bere albumekoa, abesti hau elkarlanean egin du The Rose taldeko Usunekin eta Ruichi Sakamoto japoniar konposatzaile bastante ezagun batekin, eta entzungo dugu pixka bat. 항상 내가 있으니 너무 걱정은 마라 추락이 두렵다면 기꺼이 받아줄게 그러니 나처럼 괴로워하지 마라 꿈을 위해서 쭉 잠을 자는 그대 쉬어도 돼 오늘만큼은 꿈조차도 꾸지 마라 당신이 말없이 옅은 미소를 내게 띄워줄 때 그제서야 비로소 마음이 조금 놓여 많이 힘들 수도 있어 내가 걸어왔던 내 길이 꽃길 같아 보였겠지만 사방이 저기 가시밭길이었단 걸 알고 시작하길 꽃을 뿌려주는 일을 절대 너는 잊지 말기 웃고 있을 때 우는 일을 절대 잊지 마 그들은 이미 소의 하루를 살아가니까 반복되는 일 중 속 내가 지워질 때 벅찬다면 괜찮아 그대 조금 쉬어도 돼 크게 울어줘 세상이 미워질 때 abesti hau ere ekarri nahi nuz ez da bestea bezain iluna sonoridade aldetikan eta pixka bat alaitasunera argirago goaz behintzat, eta abesti hau da batez ere mezu bat artista gazteagoei zuzendutakoa, abestiak esaten du Snooze izena du ez, dala pixkat lokuluxka edo esnatze edo izan daiteke hori baita, eta mezua da ez da ezer lasai, ez da ezer gertatzen momentu batez zure ametsa ere stand-by jartzen baldin badezu eta lokuluxka bat egiten badezu, deskantsatzen badezu, arnas hartzen badezu, ez da ezer gertatzen, ez? Ondo egongo da dena, abestian errepikatzen du, ezakit, dozena bat aldiz edo zenbat aldizan zati batean kuentxana txiko, dena ondo egongo da, kuentxana txiko, eta kuentxana txiko. Orduan, demora guztian da, lasai, dena ondo egongo da, eta ni hemen egongo naiz erortzen bazara zu hartzeko, hemen nago nik pasadeten guztia, pasabehar izan ez ezazun, oso esanguratsua da ze idolen sisteman edo K-popeko sisteman nagusiagoek zaharragoekin daukaten harremana eta askotan hotzagoa izaten da, edo hola, eta orduan BTSek ere ibilbidean zehar ez dute izan zaharrago batzuk, seniorrago batzuk erreferentzi bezala izateko, lagunduko dituztenak bezala izateko, oso bakarrik sentitu izan diala esan dute beti bilbide guztian. Orduan, hau da, ja BTSen goiko posizio batetik esku bat botatzea gazteagoei, ez? Eta esatea, zaila izango da, badakit zer dan borroka egitea hola, hartu arnasa, egon lasai, hemen gaude erortzen zarenean heltzeko ere. Orduan, gustatzen zait mezu hau ere bai, ez? Eta gainea bien arteko aldea, ez? Bada 2016ko jungi hori apurtua eta esaten duena gainera eske gaizki nago eta depresioa eta dena da iluna. Eta 2023ko hori esaten duna zailtasunen ondoren loratzen dira loreak eta lasai hartu eta hemen egongo gara. Eta gustatzen zait mezu hori. Zalek zer pentsatzen dute? Bezakit, 2016ko hori entzutean, ez? Ikustean, guri abeslaria gustatzen zaigu, gu bere jarraitzailea gara, liuratuta gaude beraien bizitzarekin edo dena delakoarekin, eta bera oso gaizki dago. Ze guk
niri gertatu izan zait, ba, igual euskal abeslari batzuekin ez, jakindakoan ze gaizki pasa duten ospearekin edo jendearen presioarekin eta pentsatzeak, zer egin dezakegu, behin Olaia Intziarte elkarrizketatu genuen hemen eta horri buruz galdetu nion, zer egin dezaket nik zure jarraitzaile bezala, zure presio hau arintzeko, ze nik zuk musika egiten jarraitzea nahi dut, ni zure zalea naiz eta jarraitzen zaitut, baina non dago muga, ez? Ez dut nahi nire nik zu jarraitze hori presio bilakatzea. Kasu honetan, ni 2016an ez nengoen hemen, ez nengoen zaleen mundu honetan, orduan ez dakit nola izango zen, badakit oraingo perspektibatikan olakoekin irekitzen direnean ere, egia da batzutan irekitze hori etortzen dela zuia pixka bat sendatuago zaudenean, ez? Igual 2016ko mixtape horretan ez, oraindik oso gordin zen, baina gaur egungo perspektibatik badagoia komunikatzen dezu ja pixka batzuk ere bideo hori egin dezunean, eta beraiek esandakotik behintzat, zaleekin zintzotasun osoz hitz egiten dute, orduan komunikazio hori ere norabide bikoa izaten saiatzen da, eta zaleen aldetikan da, behar dezutena, eta babesa, gero egia da, orokorrean K-popean bai esango nukela dagola gai honekiko hipokresia handia, ze idol batek edo entretenimenduko figura batek bere buruaz beste egiten duenean Korean, gertatzen dala, tarteka ateratzen da notiziren bat, dena dira osasun mentalaren aldeko mezuak, eta nola gertatu da hau, eta zaindu behar dugu, baina behar da egun bat berriz ere itzultzeko toksizitatera. Eta Koreako publikoak dauka bereziki, esango nuke oso toksikoa dela zentzu hortan. Kantzelazio kulturak izugarria daukate txorakeriengatik, eta matxakatzera juten dira, eta hori, egun bat irauten du, ez? Zaindu behar dugu osasun mentala, eta hurrengo egunean, atera delako albiste bat, idol bat, beste batekin agian bikote moduan dagoela, fandomaren zati bat, hasten da denetarik egiten. Orduan, hor badago, hipokresia handi bat, pixkanaka ere aldatzen jundaitekena, ez? Eta esan dakoa, ekarri nahi nun gaia osasun mentalarena eta pixkat kulturaren alorretikan tabu hori apurtzen jutekoarena, ez bakarrikan musikatikan, liburu bat ere aipatu nahi nun, idazle batena, liburuak ekarri ditut, bi dauzkat, izena du lehenengoak, gazteleraz dauzkat, quiero morir, pero también quiero comer topoki. Topoki hango jakei oso ezagun bat da. Eta bestea da, quiero morir, pero sigo queriendo comer topoki. Hori ez, hilegi nahi dut, baina topoki ere jan nahi dut, orduan hor dago ez, eta da Baeksehi edolako, zakit oso ondo eskatzen duten, Baeksehi idazlearen bilan dira, eta da 12 astetan zehar bere psikiatrarekin izan zituen saioak, ez zehazki, baina konversazioak dira, hau da, berak esaten duena, psikiatrak erantzuten diola, dena liburu guztiak dira hola, eta da oso pertsonala, eta da kontatzen du baita ere hori ez, bere zailtasunak, eske egin nahi dut, baina topoki jateko gogoa ere badaukat. Eta besteak agian, jungirenak eta agian geratzen zizkigu oso apartez, eda arrakasta izan duen idol baten zerbait, baina hau da oso simplea, hau da, lanera noa eta harremanetan ditudan arazoak eta zergatik sentitzen naiz horrela eta espektatibak ezin betetzea eta da oso benetakoa eta konektatu dezakezu oso ondo berarekin eta esango nuke orokorrean Hego Koreako gizartearen gehiengo handi batekin. Eta orduan liburu hauek izan zian, hemen jartzen du bestseller internazional, nazioartean ere zabalpena handia izan dute. BTS-ekin ere badauka lotura niretzat, ze BTS-eko batek aipatuzun irakurtzen ari zala. Eta orduan milaka... Claro, hori ere gertatzen da. Baina tabua puskatzeko, esanguratsuak izan dira liburu hauek, eta ekarri nahi nun baitare zoritxarrez, idazlea urriaren 17an hiltzan, 35 urterekin, ez dute esan nola, ez dute esan nola, esan dutena izan da bere organoak donatu dituela, eta hori izan dela bere azken nahia edo azken ekintza. Eta hori, liburu hauek ere esanguratsuak izan dira eta laguntzen dute ez, goazen gaiaren inguruan hitz egitera, naiz eta gero zoritxarrez, hola bukatu, baino... Eta zergatik uste duzu ez dutela esan?
Ba, Ez duela inorkargi esaten. Ez dakit. Baina albiste aterazan gainera izan zen, nik hemen saioa egin nun, bukatu zen, atera nintzen, eta mobilean ikusi nun hiltzela. Eta oharrean zetorren hilda, eta organo donaziorako departamentuak adirazi du, bere 5 organo donatu dituela, orduan da, bueno. Bai. Jo, beti eriotza bat beti da gogorra, baina ikusten duzunean idazle bat kontatu duena, bere ezin egona egin ditu 2 liburu, ziur naiz pertsona ugari lagundu dituela liburu horrekin, eta pertsona ugari egongo zirela, bakoitzak ez, beraien buruaz beste egin nahi zutenak, eta ez dutenak egin liburu irakurri dutelako, eta ez dela nahikoa izan berarentzat, idazlearentzat, berarentzat, ze gogorra. Bai, hoi ere gertatzen da, zoritxarrez askotan, baino liburuak berak bai iruditzen zitzaizkiten, aipatzeko asmoa nun, bere eriotzaren aurretikan ere, badalako hori ez, beste ariketa oso zintzo bat, ni nire editore lanetan bizi naiz, eta bizitza bola egiten ari zait, ezinean nabil, eta guazen hitz egitea hontaz. Bitxia iruditzen zaitez, horrelako ariketa zintzoa eginda, ez? Kontatuta liburuan hori dena, gero eriotzan, hil denean, familiak edo inguruak ez zintzotasun bera, ez noski eskubide osoa dute, eta ez digute zertzorre, baina iruditzen zait, pixka bat badagoela arrakala, berak egin duen ariketa horrekin, eta orain bere eriotzarekin izan leike. Agian berak utzi zuela idatzita esan ez kontatu, izan daiteke. Eta gero bukatzeko, bueltatu nahiko nuke berriz, Jungiren gana, beste aipamen batekin, dala, Jungi beti esan izan du musikaren bidez gustatzen zaiola jendeari laguntzea, ez, bere aspirazioa badala hori, ez, musika egitea, snooze abestiarekin ikusi dugun bezala, jendeari laguntzen saiatzeko, esan izan du baita beti psikologian oso interesatua dagola, eta egunen batean egingo lukela psikologiako karrera, eta oso interesatua dagola gai hoietan, eta orain dela hilabete gutxi udaratik bueltan bere derrigorrezko zerbitzua bukatu ondoren, berak etzun zerbitzu militarra egin, zerbitzu soziala, osasun kontuengatik, baino hortik bueltan jakin genuen bere lehenengo albistea, ez nolabait izateko lehenengo aldia, hortik bueltan ikusi genuna izan zen jakiteko kontatzeko 3 milioi euro baino gehiagoko donazioa egin zula ospitale batera, autismoaren espektroan dauden aurrei tratamenduan laguntzeko musikaren bidez. Hau da, sortzeko programa bat, ospitale batean departamentu propio bat sortzeko, bere ekimenez, helburua izan dadin hori, ez? Autismoaren espektroan dauden umeek independentzia gehiago eta sozializatzeko gaitasun gehiago lortu ditzaten musikaren bidez. Eta, laguntza ekonomiko izugarriaz aparte, bere voluntariotza ere inbertitu du hortan, derrigorrezko zerbitzu soziala egiten ari zan bitartean astean zehar, asteburuetan juten zan ospitale honetara, ez? Eta aurrekin programa berri hori garatzeko lanetan aritzen zan voluntario bezala, hau da, umeek etzekiten beran hor zen, Koreako momentuko artistarik handienetako bat izan beharrean, bazan Min Sasen-nim, dala Min irakaslea, Min Sasen-nim, eta jazta. Eta hori ez, batzutan da pixka bat ikustea dena, ez? Musikaren bidez zer egin dezaket, baina gero posizio batetara iristen naizenean beste baliabide batzuk ere baditu dana, egin dezaket gehiago. Eta hau bada gehiago hori. Hitz egiten ateratzen zen ospitaleko zuzendari orokorra eta berak esaten zuen, ez? Lehenengo bileratan Jungirekin hitz egiterakoan bera ere harrituta geratzen zala zenbaterainoko jakintza eta interesa zeukan gaiarekiko, ez? Irakurri zituela liburu pila bat, zuzendariak berak idatzitako dokumentuak irakurrita zituela eta hori eraikitzen jundiala, agian ez da beste tabu bat, ez? Autismoaren espektroan dauden aurrekin, zer egin, nola landu, jende askoren mezuak ere ikusten dira, ez? Nik seme-alabak ditut horrela, edo nik lagun badaukat horrela, eta honek balio duena ez dakigu zen badan, ez? Orduan, justu The Last abestian lehenengo entzun degunan, bukaera aldean, Jungik esaten du esaldi batean, halako zerbait dela, nire zaleak, altxa arro burua, nork egingo du nik baino gehiago, ez? Pixkat desesperazio hortatik bezala de altxa arrotasunez buruan ere zaleak zeatela esaten zen nik baino gehiago ez du egiten inor.
Eta kasu honetan da, jo, bai, tio, batzutan bada, ez, pertsona okerrak egiten ditugu famatu, kasu honetan esango nuke pertsona on bat egin degula famatu edo dagoela Begira. posizio hortan. Ze ondo. 한계가 깨고 흩어질 때 떠나갈게. Eskerrik asko, Aiora oso gai interesgarria. Eta joango naiz liburutegira liburu horien bila. Lehenengo nahi bali madezu utziko dizut, Bai, irakurrita daukat eta oso ondo, bigarrenarekin vale. nabil. Oso ondo. Eta Teokobi pixka prestatu harko du, nola esaten da, tio? Teokobi pixka prestatu harko du Aiorak horrelako ematean, ez? Badakizu, prestatzen? Ba, ez dakit prestatzen, baina Koreara junitzen lagunak, bai, topoki esan de topoki, esan de, eta raro esan de topoki. topoki. Lagunak bai prestatzen du, ez dela esango nioke agian. Edo guk egingo dugu saiak. Kafearekin ez dakit oso ondo geratuko da, baina arroz pasta moduko bada saltza. Konbutxa ere badaukagu. Aian, hobeto konbutxarekin. Vale, probatuko dugu. Eskerrik asko. Zuei. Eta aste pare bat barru ikusiko dugu berriro elkargo. Jure Zarandia, bagoaz? Bagoaz? Aste buru nahi zan? Ondoloin? Bai, hori beharko Behar dugu. dugu eta? Ez da noiz egingo duan lo, baina Nik horrelako ez da, batzen egingo dut. Eta entzuleok zuek ere atxeden hartu, edo gozatu, euriari du, nik pozez bizi dut hau, Juri. Zen ere asteburuko gauza guztien artean, badago igandean, Pirauan ibiltzera joatea Huesca ingurura, eta errekak betetzen ari dira. Hori beti da gauza pozgarria. Ai, ane, bada, ezin dut zuekin. 그러니 나처럼 괴로워하지 마라. 꿈을 위해서 Esan dago entzuleo bakoitzak egin ezala asteburuarekin behar duena, lo atxeden hartu mendira joan kontzertuak ikusi antzerkiak bizi nahi duzuena, baina gozatu, eta astelenean izan bueltan, gu hemen izango gara, goizeko 10:05, zaindu asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara. Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren